enkarguak ez zuen esaten e, eh, oinarri honek eh, transportatu egin behar dira, edo eh, oinarri honek fotokopiatu egin behar dira. Horretarako gugeuke eh, egin genezakean eh, lan hori, bai. ez, Eta esaten zuen, eh, oinarri honek eh, oinarritzat hartuz, edo, edo, bueno, ez hemen testu literala, baina adostasun berriak edo esaten zuen botu partikularrak barneratzeko aleginak eginez, bat testu e, artikulatu bat egin zezatela. Eta hori hori ustartu behar da, ponentziak e, ba eukan e, elburuarekin edo mandatuarekin zerekin sortu zen, eta hau da, estatutoa, e, gerrikako estatutoa berriztatzea, eta e, legalidade printzipioa eta printzipioa demokratikoa, printzipio demokratikoa ustartuz, eta nik uste dut, e, e, gusti hori kontutan hartuta, bai,